Egunon, ondiet guztiok. Gaur Udako Euskal Unibertsitatearen, Jakin Fundazioaren eta Usurbilen arteko hitzarmen baten berri ematera gatoz. Orea da, guretzat, ore handia, halako hildaire bikainekin, egitasmo partikatu bat abian jartzea. Maian, hiru erakundeok daude ordezkatuta, ezkerretik hasita, Lorea Agirre, Jakin Fundazioaren zuzendaria, Aduan Jamarik Horrealdai, Jakin Fundazioaren lehendakaria, eta nire eskuinean Iñaki Alegria, Udako Euskal Unibertsitatearen zuzendaria. Hitzarmenak hiru urterako elkarlana zehazten du, Udako Euskal Unibertsitatearen eskaintzaren barruan Usurbilen jakin jardunaldia antolatzeko. Bertan, zehazten da zer eginkizun eta ardura izango duen erakunde bakoitzak. Usurbili, gunea eskaintza dagokio, eta gunea biolanean ez naiz areto edo ikasgela soil batez ari, herriaz baizik. Orain dela bi urte, korrikaren bukaerako ekitaldian Loreak, esan zigun euskaldunoi, plaza erdira etorri eta lekuaz jaldetu. Usurbilek antzera esaten dizue Euskal Unibertsitarioi eta pentsalarioi. Zatozte gure herriaren erdira eta hartu zuentzat gure plaza. Lekua eskaintze honek badu aldarrikapenetik ere. Izan ere, Donostialdean, baratzen gaituzte, hiriburuaren periferien, badirudi atzeko sotoan gaudela, gehienez ere hanka bitzen ez direnak nintzak hartzeko. Eta guk ordea, bagara nor, esateko naia eta beharra dago. Beraz, gure plaza zuekin partekatzea, interes eta ilusio hondekotzat dago. Gainera, badugu irudipena gunea ez ezik, gunea ere oso egokia dago bakarako. Badira, 50 urte, udaregiren omenaldi sonatu da egintzen da Usurbile. Harako hartan, tradizioaren eta etorkizunaren arteko transizioa irudikatu zen. Nolabaiteko hizkunde izan zuen euskararen, euskal kultura eta artearen munduak gure herrian. Erdiburu, Zumeta, Hartze, Laboa, Tapia. Eta ordukoa da, Ricardo Arregik euskarari buruz emandako hitzaldiaren. Non esaten zigun, berritu beharra genuela, iraganean gelditu gabe, etorkizunari begiratu behar geniola. Zelako ahalmen bat, euskal gizarte bat, euskal pentsamendu bat, euskal arte berri bat sortzeko. Gaur, 5 hamarkada beranduago, krisiaz eta krisiez ari gara, nora ezaz, bidegurtzaren metafora izango da maiztuen alduartean, eta berriz ere galdera bertsua. Nola heldu behar diogu biharko egunari. Horra, pentsalarien beharra, inoiz baina nabarmena. Beraz, plaza izan nahi dugu, eta pentsalarien betegi. Eta bide batez, gure txikian, erakutsi nahi dugu bagarela. Hauxek ditzak, orain nekik ditzak. Egotea, lankide bikain hauekin, Garai batean da,
historian zehar, gune hori askotan antolatu dugu lankidetzan beste eragile batzuekin. Guretzako aukera ezin hobea da topagune berri honetan parte hartzea. Jakinekin duela 2 urtetik hasita daukagu lankidetza hori, emaitza azken 2 urtetan izan dugun lankidetza hori, lankidetza horrek emaitza bikaina izan du. Usurbilekin lankidetza garbea da, baina Xabierrak izan duen bezala, errei honek daukan trajektoria eta kultura osoan, guretzako eskaintzen duen tokia oso garbea da. Eta ni asko gehiago esateko, dagoeneko prestatzen ari gara elkarrekin programatu hori, edo eta espero ezagun pensatzen dugun bezala, eta oso ondo ateratzen dela eta arrakastatxoa izan dela. Hori ematen prozesu hori eta ekin duen zezketan zen inez. Jakin fundazioa osamen dago, gaur eta hemen izermena sinatzen etorrita eta jardunaldien berri ematera. Horiak eman dugu horietan. Duela urte betetxu bat izango da. Javier Aguirrezak zeak alkateak jakineko deitu dituen herrian kultur jardunaldi batzu nola antolatu, aztertzeko eta nik aitortzen dizuet ez duela uste horrela jorruatuko zenik hasi genuen elkarlan guran edo esperantza hura. Gure horrekin ere baduen konpromisoa, enagotik, 3 urte, 2000 Baionan erakurekin, eta zuzenean zuria. Ondorioz, iruditzen zait, elkarlanaren eredu on bat dela goko itzarmena. Eta gure aldi, esker egunena, Osuriko galari eta gure hori. Kompainia honean gatoz zuen aurrera. Unibertsitate herritarraren eredu ere iruditzen zait, gaurko sinatu. Jakin egin baino gehiagotan aupatu izan du bide hau 78ko maiatzaren ondoren eta gero 70ko hamaraldi hortan, behin da berriz, herrietan eta egiten ziren 15 aldiak hilabeteko gidanek guzti osokoak eta guzti horietan parte hartu izan dugu, batzutan programa egiten, beste batzutan gehu iznari edo zera irakasleek batzuk artean esan da. Ibili izan gara batetik bestera. Gaurkoa ere ildo hortan kokatu dugu neurri batean. Eta honekin, iragutzeko geluke, azkenean unibertsitate herritarra ez dela utopia eta ez dela utopia. Gertatzen da, nubaitek gertatzen da, eta gaur, hauten gertatuko da, zuen. Ezagutzen duzue jakinen leheno hirukoitza, herria, kultura, hizkuntza, adira ikusiguan hirurak, herrigintzan diardugu hortaz, gure esku dagoen herrigintzan, legia, herrigintza euskalgintzatik mantentzen dugu gure. Herrigintzaren bidean, euskalgintzari aitortzen diogu zentraltasuna. Beste dinez, poza eta eskerrona adieraztearekin amaitzen du. Jakin fundazioan aldetik, eta nire neure alde personaletik ere bai, bende laurden eta gehiago Usurbilarra naizenez, oso pozik dago, hemen horako jardunaldi bat egiten dela. Eta momentu hau zehago. Bueno, bukatzeko nik laguntzen, baina ez egotan esaneko guztiekin ados eta itzederra. Usurbiliko plaza, bai, Usurbil
oso gustora geratu gara. Eta nolabait, Komarik ere esan du, ez da, jakin ez da bakarrik aldizkari bat, jakin ez da bakarrik papera, jakin ez da bakarrik edabide bat, ez da ere edabide digital bat bakarrik, jakin pentsamendua sortu, zabaldu, kontrastatu eta sozializatzeko toki bat. Eta sozializatze horretan, badu tradizio handi bat, ez paperatik bakarrik, baizik eta bertan, buruz buru, jendearekin egon bildu jardunaldiak eta guztiek egiteko bazan. Orduan, hau ere oso gauza naturala da guretzat, eta bereziki niretzat, berandutxeago inkorporatu naizela jakina, eta nolabait egindako bideo horri urrats berriak ematea baino ez dugu egiten ez da. Xabierrek esan du, nolabait nola heldu behar diogu biharrari ez, biharko Euskal Herriari edo biharko gure etorkizunari ez, hori izango ditzatekela nolabait hemen kokatzen gaituen galdera nagusia ez da. Jakinek jardunaldi hauetan, gai anitzak eta asko diferenteak lantzeko aukera eta bokazioa du ez. Eta pixka bat, Xabierrek esatezun hortik abietuta nik hemen idatzia nuen nolabait prospektiban begirada jartzea, alegia zer etorriko zaigu, eta ez zer etorriko zaigu, baizik eta guk zer egingo dugu, baita etorkizun horri begira, baina hori nolabait aztertzeko, ikusteko edo usmatzeko nolabait gaur egun gure artean ditugun korapiloi arreta jartzea dela garrantzitsua iruditzen zen. Orain dela 3 urte gurekin herria, nazioa, estatua eta euskararen arteko harreman jarri genuen. Iazkoan kultura autodeterminatuko balitz izena jarri genuen ikastarlari eta beraz Juan Marin aipatu duzen horretan kulturgintzaren lehentasun hori nola egin genezakeen edo ze utxun eta izan dargun egin dugunen aztertu genuen. Eta aurtengoan, gaia ez daukagu erabatik, txia bat. Esango nuke lehen aipatu dudan gaur egungo korapilo horietako bati arreta eman nahi dugula. Eta gehiegi zehaztu gabe bazta ere, baina esango nuke hizkuntzak, euskarak, jatorria, generoa, klasea, egoera sozioekonomikoa, gurutzatzen diren leku horretan gaur eta hemen zer gertatzen den ikusi dugu. Eta hori izango da pixka bat gure abiapuntua. Adituekin, baina bereziki adituak ere ekarri ditu. Eta hor, bien arteko nolabait hitz teorikoen eta errealitatean gertatzen diren eta egiten diren ekimen inguruan halako kontrastea zu. Eta hori izango da uztailaren 13 eta 14ean egiten saiatuko garena eta lortuko duguna. Bat egunekoa edo izango da, pare bat egunekoa izango da, eta